Datorren larun batean Ipar Euskal Herriko lurralde elkargoaren aldeko manifestazioa deitu dute. Mobilizazio jendetsua izango dela espero da, atxikimendua eman baitio ia mundu guztiak. Bai, ala da. Izan ere, han izango dira Zaharak eta Gaztik, ekologistik eta larainekuk, futbolarik eta langilik. Nai. Sortes eskualdinak eta zehaskan ikasik. Nai. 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 Eta bertzalik. Nai. Azken aldia da urdin jarbera joaten uzten dizua, Tira, biztan da, atxikimendu zagoela, jaso duela lurralde elkargoaren adarrikapenak eta hortik independentzia eskuratzera jauzi kualitatibo bat besterik eritzateke faltako. Lurralde elkargoa, alimalekoa lortu diagu eta orain independentzia jauzi batean. Ez esan, oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.